Ekine, albiste honak, munduko ekonomi foroak esan du gizonen eta emakumeen arteko soldata arrakala bukatu egingo dela. Albiste honak, behingoz, bazen garaia. 134 urte barru, Ekine. Kolpez kolpe. Kolpez kolpe. Eta hementxe ikusten duzue, girotxoa bai, ez dakit ordea giroa nola dagoen, Gabon, Maria Serrano, ongi etorri. Bai, Gabon, zuei, guztioi. Lehenik eta behin esan, Euskal Herriko pentsiodunen bitartez datorkigula Maria, bera Gipuzkoako taldean dago. Haze lana egiten ari zareten, baina orain ikusten ditugun irudiekin eta esan duguna eskubiak gorakada itzela Europan. Ez dakit pentsiodunak dagoeneko aldarrikapen asko, baina ez dakit gero eta okerrago jartzen ari ote den egoera politikoa zuen aldarrikapenek aurrera egiteko? Bai, egia esan, eskuindarrak gorakoak dihoazte, baina batez ere bere diskurtsoa txertatzen ari delako populazioen, ez? Esate baterako bere diskursoa beti da gizarte segurantza defizitea, ez? Ez dagola segurantzan, kajan, kutxean dirua, eta batez ere bultzatzeko pentsio pribatuak, ez? Hori da azken finean bere helburua. Pentsio pribatuak, lehenengo mailan eoteko, eta gu, beste aldetik, pentsio publikoak ahultzeko, ez? Eta diskurso hori, gazteengan eta zenbat jenden eragina handia haitzen da, Batez ere, zenbat topatzen zea inguruko jendeakin eta ni pentsio plana dula, pribatua. Porque beraiek ja daukate mentalizatuta daude ez dala egongo dirua bere pentsioak jasotzeko. Orduan hori... Orduan hobeto dela aurretik ja diru pixka jartzen jutea izateko, ez da borrokan jarraitu behar. Bai, eta hori ere desberdintasun pila bat sortzen ditu, porque, claro, gizartean ez dago bakarrik enplegunak onak dituztenak, ezin dute zenbatek ere, esaten duguna aurreztu ahorratu, ezin da, ez? Orduan, hori helburua podere finantzieroak dituzte eta zenbat enpresa erraldoiak, Horre, klaro, gero beraiek gestio ingo dute, gestioa diru horretaz, eta orduan hori da guri asko preokupatzen diguna, ez? Eta batez ere, eukidegu topaketa batzuk orain dara maiatzan 23an eta 24an, eta horretaz hitz egin dugu. Eta ez dago bakarrik hemen estatu mailan, ez? Baita Europan zehar ere, plan pribatuak, indartsuak jortzen nahi dira indarra. Baina, zuk esaten duzun bezala, ez da? Egun errealitate, etxe askotako errealitatea da, iristen den soldatarekin, eskas, larri, iriste hilabetea amaierara, iristen bazera ere. Ondorioz, aurreztea, pentsio plan baterako, berez dagokigun pentsio plan bat. Ematen du, batzutan gaur egun hitz egiten dugunean, pentsioetaz hitz egiten dugunean, osasun publikoaz hitz hori ere ordaintzen goaz. Alegia, ez da existitzen da bapatean kutxa ustu egiten da, hori ordaintzen goaz urtez urte. Beraz, zuek aldarrikapen bat duzu, ez da? Pentsio duina, bizi duina, ez da? Ze zailan batzutan ulertzea zer dan duintasuna. Eta duintasuna da, izan dezagun bizikalidade duin bat, ez da? Etxe bizitza bat eskubide duinak. Bai, eta gero ere, beste gauza sortzen ari dana populazioena da ere, gure eskaerak eskaera privilegiatuak izango bagina bezala, ez? Aldarrikatzen nahi geha,
1.080 euroko pensioa. Eta guk esaten dugu, gutxienez, bizitza duina bat egiteko, pensio, duina eduki behar dugula, ez? Eta txarrena da, ikusten digutenak zer eskatzen, ez dutela kotizatu eta eskatzen dute. Eta guk eskatzen nahi gea, oraingoz, kotizatu dituzten personantzako, oraingoz. Gero, ikusiko dugu, zenbat emakume etxeko lanak egin dituzte eta zenbat aportazioa egin dute gizartean, eta horiek ez da xosirebak ez dute jasotzen. Oida beste realitatea, zaintzan hitz egiten ari garenean hortaz ari gara, ezta? Zenbat eta gehiengo bat hori da emakumeak etxean izandakoak edo etxeko, beregin etxen edo etxetik kanpo beste etxetan lanean, eta ez dutenak 2 hilabete kotizatu, beti beltzean eta kontraturik gabe, errealitate hori ere. Hori ere, diru, hori zupentza zelan egin dute, gizartentzako, zelana, baino ez da kontutan edukitzen, ez? Eta guk orain pensio kontributibak deitzen dana eskatzen dugu. Eta hemen esate baterako Euskal Autonomi Erkidegoan daukagu 1.067 pensiodunak, hortik bera 1.080 gutxieneko pensioa jasotzen dituztenak. Zupentza, eta guk esaten dugu, gutxienez estatu mailan jaso arte pension, gutxieneko pensioa, behintzat Eusko Jaurlaritza osatzeko, zenbat jende hor beti baldima dago, osatzeko. Eta hor, daramagu ja 6 urte borroka horretan. 6 urte, eta kostatzen zaio Eusko Jaurlaritzako gobernuai hori ulertzea. Ulertzen dutela, kaso hortxe, ez da? Bai, bitu, arrazoia daukazu. Ulertu bai, baina gero bere hauteskundeak izan dira eta ematen dute diala justoenak. Eta egia esan estomagoa jartzen zaizu eta zure nola posible du esatia eta gero ezen bat diskursoak zer, zarte baterako Artola Zabal esan zu bere oain dela 4 urte, 700 eurokin posible zala bizitzea, ez? Orduan guk eskatzen dugu osatzea eta ekimen bat egin dugu pasadan urtetik hasi ginen, irailean eta bukatu dugu otsailean, aurten, eta egin dugu Hego Euskal Herriko udaletxeetan mozio bat aurkeztu, partido guztik plenoan, posizio bat hartzeko horretaz. Eta, daukagu datuak oso onak. Esate baterako Gipuzkoan, izan geha, 70 udaletxe baiezkoa esan dutenak, zupentza. Aurka bakarrik 14. Eta gero, batzar nagusietan, gehiengoak ere onartu zuten. Orduan, guretzako da, eta hori, Bizkaian ere, askok, eta orduan daukagu, 160 baiezkoa. Hori da... Hori, Hego Euskal Herria hartu duzu edo Araba Bizkaia Gipuzkoa? Hemen Euskal Autonomiakoan. Araba Bizkaia Gipuzkoa. Hori, 160 populazioa, esate baterako representazio horretan 1.080 euro osatzeko. Eta gero gelditu ginen akordio horiek Eusko Jaurlaritzara bidaltzea, eta beraiek daukate hori. Gure akordio guztik hor dituzte mailan gainean. Badituzte. Orduan, orain gobernu osatuko da, gobernu berria, eskatuko dugu bilera beraiekin eta jungo gera gure akordioekin mai gainean jarriko dugu eta aber zer esaten dute, baino hori oso importantea da Eusko Jaurlaritza gobernua inplikatzea. Udazken alde arte doitxin barko duzu, gutxienez, lasai hartzen ari direla dirudi. Maria, lehen esan dugu, baina esaten dana,
hilabetero ordaintzen zuk esaten duzu lehenengo paso hortan kotizatzen dutenak. Nora dijoazte gure xoxak? Nun gelditzen dira? Zei xoxak bideratzen dira? Nora dijoazte? Nei okurritzen zaizkit, bat baino gehiago nora bideratzen dira xoxak, baino nora dijoazte ez bermatzeko gure pentsioak, ze argi utzi nahi dugu eta saio honetan askotan esan dugu. Zuek zabiltzate borrokan, baino zabiltzate borrokan guregatik eta gure atzetik datozenagatik. Akaso ez gara konturatzen ikusten ditugunean pensionistak, pentsiodunak, eta esaten dago, jo, bitu, zen majoak hor, barkatu, horiek guregatik dauden lanean, hori ere batzutan ulertzea zaila egiten da, eta ze garrantzitsua dan, non daude gure xoxak? Bai, beti esatena, bueno, gure borrokan eskatzen gendun auditori bat egitea, gizarte segurantzan auditoria, porque hori ondira zenbat diru hortatik gasto impropioak deitzen direnak bideratu dira, esabate baterako pensio kontributibak ez direnak, gasto personalak, administrazioaren gasto personalak, enpleguko hori desempleoren asuntoa horiek bideratu dira eta gure borrokaren bitartez, esaten, pasadan 23 martxoan erreforma berria egon zan, pensioen erreforma berria, eta esan zuten hemendik aurrera, lege hortik aurrera, etzialako gasto impropioak deitzen direnak, ez diala segurantzik kutxatik hartuko. Baina, eta gero zorra guztik sartuko ziela kutxan. Oraingoz ez dute sartu, ez? Orduan, guk ikusten dugu ere, zenbat presupueston bidez, estatuko presupueston bidez, zenbat gauzak ordaintzen dira. Esate baterako, gasto militarra hor dago. Eta hortikan, defizit, behar bada dirua ateatzen da. Eta guk esaten dugu, defizit baldin badago, eta gaur egun ez dago, ingo sartuko bazuten zenbat zorrak, ez zeon egongo, orduan zergatik ere presupuestotik ez sartzea transferitu partida bat pensioena. Porque helburua da pensio pribatuak bultzatzea. Hori da, azkeneko gobernuak esaten du diskurso bat, baina praktikan bada beste helburuak dituzte. Porque azken finean podere finanzieroak behaiek daukate poder guzti. Eta hori da, esaten dana agenda okulta, baina agenda okultan hor dago, ez? Eta, ze gertatzen da, tratatzen gaituzte adinoko jendeai tontoak izango bagina bezala, eta ez? Oso mugimenduan jende oso askarra dago. Ekonomistak izan direnak, soziologoak, katedrunak, esateizu jende oso askarra. Baina beraiek bere helburuatik esaten bada bezala lagota malaia, baina guk ere esate baterako ez gaude aserretutak bakarri dago, indignatutak, baina posakin, ez? Porque gero gauza bat esatea, guk pensiodunak hor juten zeate, porque ez dakizute zer egin ez, gu disfrutatzen dugu ere borrokan, energia ateatzen zaigu, esaten dela resilientzia, bai, guk ere hori badaukagu, ez? Eta hori kostatzen zaio populazioei eta gure adinako izen batei esaten dugu, guk harremanak ditugu plazan. Emakumeak batez ere, atera gara. Gure etxetik, gure arlo pribatuan ginenak, kalera atea gea. Eta hori aurrera oso bat izugarria izan da zenbat emakumentzako. Eta batez ere, beraiek sentitzen zian, beraiek zaukatela, erredun sentitzen zian, pensio gutxi zaukatelako. Zu-pentsa, erredun sentitzea eta gaur egun, beste estimazioa daukate. Aldundu dira. Ekene, hau plazerra olako emakumeak entzutea, ez da? Bai, Maria Serrano, Euskal Herriko Pentsiodunen elkartetik, Gipuzkoarra, gaur gure platoan duguna, eta galdera zirikatzaile batzuk esku hartan ditut, Maria prest zaude.
Azteko eta behin, aipatu duzu emakumeak plazara, 1.080 gutxieneko bat baina gehiagori pantailaz bestalde. Irudikatzen duzu ez zeuen burua 1.080 eurorekin aurrera ateratzen hilabete, baina galdera bihurria hauxe duzu. Akaso emakume hori ere gehiago zortza egun, produktu gordinean egindako ekarpena izan dugun lan bikoitza oraindik ere bizi osoan zehar izaten duguna, akasor plus bat ere jarri beharko litzaioke 1.080 gutxi hoiei? Beitu plus bat eta ez da, bueno, bai, eta gehiago. Ez da ordaintzeko modurik, baina ordaindu daiteke kalte ordaina ez dago soberan, ez da? Eta oan guk irailetik aurrera ere aterako dugu, ekimen bat, bideratzeko ere, zuk esaten dezun zorra hori nola bideratu, esate baterako nola diskursoa hori ere txertatu gure gizartean, eta batez ere, porque sentitzen dira emakume horiek bigarren atala bezala, ez? Eta gero, gure garaian lan egiten genuenean, ematen ziguten ladote deitzen zan. Orduan, enpresak ematen zituen indemnizazio bat etxera juteko. Porque, claro, zuk lanean jarraitzen bazenun ordun gelditzen zinen, ez? Claro, porque deno genuen umeak euki eta ordun. Orduan, zenbatek hartzen zuten dirua hori pixu sarrera emateko, ez? Eta orduen ere izan da ideologikoki nahi zutena guk emakumeak etxian gelditzea, ez? Eta, bueno, gero lan txarrenak emakumenak izan dira, lan partzialak, hori dana, ez? Eta bai, zor haundia daukagu alde hortatik, eta, bueno, esaten geha bezala remangatu behar geha, eta hori ere hasi behar geha eskatzen. Egia da, jardun mugatuak direnen kotizazioak ere nolabait orain konpontzen hasiko den auzi bat da, baina orain hasiko da konpontzen. Alegia, azken hamarkada mendean, jardun erdian, erenean aritutako emakumeen kotizazioak, apenas, horrekin ezin da bizi, hori argi eta garri, 200.000 Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, egoera horretan datu esanguratsua, eta akaso politikariek gehiago aintzat hartzeko, ez da? Sistema pribatuetatik kanpo dagoen gizarte oso bat daukagu, ez da? Horre zain eta arriskuan, eraberean, ez da? Bai, eta oraingoz ere ikusten nahi geha ere, gizartean ere, eszentzia eskatzen duten emakumeak, zenbat dira, lan partzialak ere gaur egun zenbat dira, arlo batean aldaketa handiak izan dira, baino beste arloan ikusten dugu oraingoz hor gabiltzala, ez? Gizonezkoak, gutxigo hartzen dute. Eta familia unitate bat osatu gabe, oraindik ere okerrago, ez da? Norberak bere bidea erabaki ezkero, emakumek beti zentzurretan. Gero daukagu hemen, zenbat emakume 1.080 euroko behako jasatzen duten pensioak, horiek ere, esate baterako hemen badaukagu Euskal Autonomian Erkidoan RGI deitzen dena, ez? Baina hori ere beraiek emakumea jasotzeko kontutan edukitzen da unidade familiarra, ez? Eta orduan gizona, segun sekopurua pensioa daukan, o semea bizi baldin bada, o ez dakize, bea ez du jasotzen ez da xoxoire bat. Guk eskatzen nahi geha, pensioa individuala izan behar da. Eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu ere, ezin dela unitatea kontutan euki, porque persona bere beharrak ditu. Eta orduan, pentsatzen dugu, zenbat arauak dauden RGIa jasotzeko, pensionen asuntokin izan behar dela unidad convivenciales, unidad individuala izan behar dela, ez? Zentzurretan eta pixka bat bihurri izan da. Akaso, 1.080 gutxitxo, honezkero. Inflazio datuak egunotan jasota, 1.080 honezkero, ez dakit zertarako geratu daiteken. Akaso, Gasteizko legebiltzarkiden pentsioak nola geratzen diren aintzat hartuta aplikatu genezake gainerako bozkatzaileon edo herritarron pentsioa. Akaso eredua ere
beste noinbait jarri behar da, ezta? Gustatzen zaigu Gasteizko parlamentari izandakoen pentsioa, edota kongresutik igarotzen direnak, edo alkatetza ezberdinetatik, ez dakit. Akaso, herritarren ordezkariek eurentzako gauza duintzat jotzen dutena guretzako ereneko nuke? Nola ikusten duzu? Hori ikusten dugu, arpegi bat daukatela, izugarrizko arpegia. Pentsio, 1.080 irukoiztu ditzaketen pentsio eta zari gara. Baina, gero ere, guk hartu gendun simbolo bezala 1.080 eta nola ez dugun oandikan lortu, behintzat hori mantentzen dugu, baina oain dala, 6 urte eskatzen gendun. Eta ez da bidezkoa. Eskatu behar badegu, oan eskatzen nahi gehala, baita ere IPC-ren, kapairen arabera ere kontutan eduitzeko. Baina zuk esaten dezuna. Diskursoa da, gero hitza oso modan dagola empatia. Ez? Empatia oso modan dago. Eta zuk esaten dezu, kontzeptoa sakontzen badezu empatia da, besteen gain zu jartzea, ez? Eta gero eskuindarrak irabazten dutela. Nola ez dutela irabaziko eskuindarrak gure politikoa zenbatek, porque besteak badaietegu eskertiarrak ditugunak, eta esatu baterko esango dute, Bildu, Podemos, Sumar, horiek desberdinak dira. Baina esate baterako, PSE eta PNV diskursoa ezin dugu jasan gaur egun. Porque ezin dugu esan onartu 1.080 eurokin oraindik limosna bezala. Eta hemen, populazioan dago, zenbat jende diru laguntzaren bitartez bizi dala. Baina, guk esaten dugu, empatia baldin badute jartzeko beraien situazioan, diru laguntza jasotzeko eta bizitzeko etxe batean, 200 eta nik uste dut, 50 diru laguntza jasotzen dutela etxe bizitzarentzako. Orduan, hartu behar dute, erregeitik dirua. Jartzeko beraiek, politiko horiek esaten dutena, jende horren situazioan. Baina beraiek bakarrik 2 hilabete. Eta aipatzen duzu empatia, eta horrekin lotuta duintasun kontua, ezta? Bizi oso bat lanean, eta lanean segitzen dugu gainera. Inoiz ez diogu lan egiteari uzten, tokiz aldatu akaso, ekonomista izaten segitzen dute, katedradunek eta pentsio duinen aldeko militantzia horrek ere, aktibo sentiarazteko ere aukera eman du, baina pentsio sistema publikoa esango dugu, euskal sistema bat duina, bideragarri ikusten duzue, gutxienez Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari begira jarrita, administrazio zatiketa handia daukagu. Urrats bat eman daiteke bide horretan ez bakarrik 1.080 edo 1.200 gutxieneko balditzatekeela. Posible da, sistema hori bertatik bertara begiztatuta administrazioek zenbakiak txukuntzeko erabiliko ez duten kutxa urrun bat izan gabe bertan izatea, hori posible da? Bueno, mugimendu barruan daude sensibilidade guztitik. Zate batek badaude kutxa bakarraren alde daudenak, eta gaude ere bestea pentsatzen dugula hemen sistema propioa importantea, garrantzitsua izatea, batez ere hurbiltasun hori posible du dirua ez gestionatzea bakarrik ere, jakiteko nondik atera diruak, nola repartoa ere nola egin, eta guk esaten dugu oso importantea izango zala hori lortzea. Hori da diskursoan, ez? Diskursoan hasi behar gea hori txertatzeko ere gizartean izan dan bezala osakidetzarekin, izan da bezala hezkuntzarekin, hemen ere sistema propio edukitzea oso importantea izango zenez. Bukatzeko, akaso orduan Pradales jauna honezkero, investidura argi hitz egin da. Pradales izango da, ezta, lehendakaria itxura guzen arabera, ez dakit, eneko handu ezak melena askatzen, ez dugu uste, gauzak honela,
eskakizunik, ze pentsatzen dut ez dela zenbaki kontua bakarrik, ezta? Ez da pentsio bakarra lehendakariari esate baterako eskadakiokena duinki bizitzeko ere zerbitzuak, adineko egoitzak, ez dakit, kontzeptuak duin behar dira, ezta? Akaso beste errespetu bat zor diogu geure buruari eta geure adinekoi ere, gu ere adineko ere bagarelako batean. Eske badirudi gizartea zatituta dagoela, ezta? Ez batzuk aurrak dira, beste batzuk personak, osoak, eta gero, geratzen dena, ezta? Hau hori izugarria da. Ez da posible. Horrela, ez da gizarte duin batean. Ez dakit, eske geure buruari harriak botatzea da, ezta? Hamaz gero, behar dugu gizarte bat gure adinean ere estimazioa personala edukitzea. Eta estimazioa da ere diru edukitzea ez bakarri jateko eta ez bakarri jaskera eukitzeko. Baita ere zinea juteko, baita ere gure nahi badegu bidaitzea, baino bidaitzea gure diruarekin, ez hori oso importantea, baino ez da kontutan eukitzen hori. Gu gea residualak. Gero ikusten da la tercera edad, la soledad, ez dakit. Soletatea, nik uste dut hori gauza horiek oso ondo direla, eta ez dakit zenbakintzak alde hortatik. Baina ez dute onartzen, ez dute bizitza duina behar dela ere guk estimazitzeko. Eta gero ere gizartea kontutan eukitzeko gu beharrezkoak gehala, ez? Orduan Pradalesi esan behar diot, nik hemendik kontutan edukitzeko, berke erudiak, adibidea, zenbat adibidea batek eta batean nire familia eta nire kideak bizitzen ari direnak estutasunak eta ez dakit zer. Hemen badagola zenbat jende gure adinekoak eta zaharragoak larru, bizitza oso estutuak dituztenak eta hori ez da bakarrik estimazioen asuntoa ere. Osasun mentalantzako ere. Ez dakizen bat jende dago, depresioakin dago, etxean sartuta. Eta hori ere, dana da integrala eta pensioarena ere kontutan euki behar dutaz. Prekarioak kalte egiten duelako, ezta? Kaltea goitik bera. Bai, zalantzari gabe. Bai, horrela da. Maria, elkarrizketan hasi zara esaten, haserre baino, pozik, resilientzia, remangatu behar gara, beharrezkoa gara, nik lehendakaritza hartuko zinduket zuzenean. Oso beharrezkoak zaretelako, zuen aldarrikapenak oso, zuen gure aldarrikapenak direlako ere, oso garrantzitsua direlako. Laburbilduz, zeintzuk esango benituzke direla, ja bota dituzu, baina aldarrikapen nagusiek, 1080, zuk esan duzu bezala IPCA edo urtez-urtekoa oso desberdina dalako, orain dela 6 urte inflazioarekin edo orain dagoena. Zeintzu dira gure aldarrikapenak? Zer nahi dugu behingoz egitea? Ja, Pradales jauna, Andueza jauna, Otxandiano jauna, dena jaunak, zuek hor zaudetenak suposatzen dana instituzioak eramango dituzuenak. Mesedez, entzun Mariak esango duena, ze gehiengoak nahi duguna izango litzateke, zeintzu dira aldarrikapen horiek? Oso lehendabizikoa pentsio publiko sisteman bultzatzea. Eusko Jaurlaritzatik ezin dute esan plane pribatuak ere bultzatu behar dela. Hori ez, porque amaz gero gure dirukin plane pribatuak ordaintzen dugu, haziendan bidez eta hori ez. Hori ezin da gure diruan bitartez, hori ez. Hori garbi, hori ez. Gero, genero arrakala ere, pensioen aldetik ere, desagertzea. Hori oso importantea da. Eta gero gutxieneko pensioa osatzea, derrigorrez egin behar hor Pradalesei esateiot, Anduezai, horiek indarra daukate gobernuan osatuko dute bertan, eta hoi derrigorrez kontutan eduki behar dute. Porque gero eta jende gehiago dago, 1.080 euro gutxieko pensioa daukatena, eta hori ezin da onartu. Hori Eusko Jaurlaritzari. 1.080 eurokin, ezin daitekelako bizi. Gainera, beste meloi bat irikitzarekin ez degula gaur irikiko, baino
esan da zenbat olako pentsiodunek, zenbat adin bateko jendek diruz laguntzen dien seme-alabei, bilobei eta hori beste meloi izugarri badelako, zaintzan jarraitzen dezuelako. Maria, placer inmensoa, haserre, baino pozik jarraitu dezazun, ze ikusten badugu, hoi dela urte gutxi barru izango dugun isla, nahi degulako eta harro gaudelako zuetaz. Eta jarrai dezagun borrokan. Bale, mila esker deitzeagatik eta urren arte. Mila esker zuri etortzeagatik, Maria Serrano. Eta horretxe ikusi duzu ze giro polita, Argentinan, Italian, polizia sartzen, ze egoera polita eta divertigarria oroar, ez da, ekine? Gabon deizuela guzti, berriz ere, mundu bat txukuna dugu, politika gintza, egia da Argentinan aurretiaz etzo dela oso ondo, eta orain are okerrago. Baita poliziak ere, komunera joan ezin da, ikusten da, haserre bizian oso haserre daudela argentinarrak, baina baten batek emango zion. Bozka Mileiri, akaso Mileiri bozkaman eta orain kalean dabilen asko ere izango ote da, tira, bizitzaren kontraesanak. Hala ere, playlist honetan, aste honetako trending topinak, egurra barra aipatu dizugu komunaren eredua. Eta trending topik honetan, goazen ozeanoaz bestalde, Italian garaitu egin dituzte. Hau ez da ez, boxeo izarrak itxura hori ematen hasiak bagara ere, eta esan naroa gurpildun aulkian ateratzela legebiltzarkide hau Italiako kongresutik eta egurra partetzen ari zirenak melonitarrak zirela. Arraro hori ere. Gabon, Leno, ez da agurtu ere, Gabon, eta noski, Gabon, Miren, Gabon, Jon, ongietorri bioi, ze saio politera ekarri zaitu zegoen, ultraeskuina, hostia galde batetik eta bestetik, egurra, egoera zoragarria, Gabon, berriz ere, ondorioz. Ez da, noski, bueno, pensatu hemen taberna batean bazaude ere, olakorik akaso gerta daitekela. Esan dakoa. Gurpildun aulkia, ez da? Horrelatera zen kongresista hau. Hori da, gurpildun aulkia batetik. Argentina, Milei, Italia, egoera, orokorra, Jon. Jo, nondik hasi ere, ez? Bai, uste, bueno, eginek esaten zuena, sorpresa gutxi, ez? Norbaitek bozka emango zion Mileiri, horatzen naiz aukeratu zutenean umore programaren batean edo bildu zituztela damututa zeuden Argentinarren mezuak egunean bertan. Bozkatu bai, baina ez zuten espero irabaziko zuenik motozerradunero honek, ez? Eta gero, ondoriak hauek dira. Atzo pixat begiratzen oso digarrien zitzaidan pagina 12-ren azala, lei de bases da onartu dutena, ez da? Erabateko sektore publikoaren ustea ekarriko duena lei de gases deitu zioten, badagoelako inbertsio publiko izugarri bat polizian, ez? Eta jazarpen politiketan, beraz, sorpresa gutxi, baina gara xeago mundu. Ikusten dugu, giroa guztiz krispatua Italiako irudi horiek ere ekinek esan duen bezala, gurpildun aulki baten, alegia, paliza bat, izugarrizkoa
Parra ez da parra, da egoera gero eta larriagoa dela melonitarrak, mileitarrak, albizetarrak eta denak nola datozen. Bai, beldurrak sortzen duen far nervioso hori ateratzen zaizu, ez? Horrelako aukerei bozka eman dioten askok haserretik egin dute, esan dute, bera, orain arte egiten ari zaretenarekin ez daude ados, eta haserre boto bat eman diote, eta uste dut askotan behintzait ez ziala jabetu zerri ematen nahi zitzaien bozka. Ni duela aste batzuk Argentinan izan nintzen, eta egon nintzen gutxi horiek esperantza zuten Mileik benetan, hainbeste hamarkadako ustelkeriaren ondoren, benetan buelta emateko gaitasuna izango zuela oraindik ere, ez? Ez dira konturatzen, egoera harri buelta emateko ze tresnak erabiliko dituen eta kaltetuak izango direla justu hoiek ahulen zeudenak lehendik ere, ez? Eta hori orokorra da. Eta guri ere Europan orain hori bera gertatu zaigu, ez? Europar batasunetik datozten hainbat neurrirekin eta politikokin hasarre dagoen jendeak eman dio bozka politika horien kontra zeudenei konturatu gabe hauen esku erakundeak usteak duan arriskua, ez? Gehiengoarentzat duen arriskua. Espero dut, buelta emateko gauza izango garela, baina olatuak harrapatu gaitu, azpian harrapatu gaitu. Beti esaten da, ziklikoa izan ohi dela, ez da? Eskuinaldera, ezkerraldera, orain ultraeskuinaz ari gara hitz egiten. Europako mapa ikusiaz hauteskunde egunean, ordu txiki horietan, ja, amaiketatik aurrera seginanen ikusten mapa, Europako mapa preokupantea zen, ze Milei, Meloni, baino badira beste, Milei, Argentinan, baino ikusten dira Europako herrialde asko jon, oso ultraeskuinak irabazi ez badute, bigarren indarra, hirugarren indarra, baina oso fuerte Alemania batean, esan nahi dut, oso irakurketa larria. Ikusgarria dela, ze 30-aren itxura, pasaden mendeko 30-aren itxura hartzen ari denez, bai eskuin muturraren hazkundearengatik, eta bai aliantzengatik ere bai, ez? Frantziako Republikanoen artean dagoen zisma hau, hain zuzen gertatu da, planteatu dutelako fronte nazional bat sortzeko, fronte nazionalarekin fronte aliantza nazional bat sortzeko aukera, ez? Frantzian behintzat egon da reakzio bat, Espainian naturaltzat jo da bide hori, eta ez du inolako zatiketarik sortzen Espainiako eskuinean, edo Frantzian ematen du hautsi dela tabu hori, Alemanian hautsi da eskuin muturrari botoa emateko tabua modu masibo batean. Orduan, nik lehen ere esaten nuen, ez? Argentinan batzuk damutu ziren egunean bertan, baina uste ez genukela gutxietsi behar, ze jendeak badaki zer bozkatzen ari den. Eta nik uste eskuin muturraren hazkundeak erantzuten diola garaiaren espirituari, gusten da zegiro dagoen ez bakarrik Europan, baizik eta mundu mailan, baina baita ere neurri batean ezkerrek proiektu irabazle bat ezin artikulatzeari, segurazki. Azkenean horre espazio politikoak disputatu behar dira eta eskuin muturrak nabarmen irabazi ditu eta hori segurazki batzuen kaltetan. Bai, Macronek ilustratzen duzun zentrismoaren porrot hori, edo, en fin, apaltze hori, ezkerrak orain adibidez Frantzian, ikusi dugunez, erabaki du kolpe bat ematea mai gainean, ez? Eta ikusiko dugun orain ematen duen horrek, baina... Akaso banalizatzeari ere pixka bat utzi inberko genioke, ez da egia da post hauteskunde, inbeste hauteskunde ziklo burua nahasi ere zertxo bai badugula, sare sozialek ere badutela alako ekarpena, ez? Gauzak oso gainetik, axaletik, humoretik askotan ere, guk geuk ere egiten dugu, baina badu azpian alako gauza oso serio eta kezkagarri bat, ezta? Eta akaso politika bera ere, kultur politikoa ere krisian egon badago, ezta? Akaso ezagutza eskasa, instituzioen gaineko jakintza urria, eta horrek ere gezurretan ari denari, lokatzetan etekin ateatzen dionari ere, bidea zabal ikusten dio, ezta? Akaso lan gehiago egin behar da, ezakit pedagogia horretan ezakit oso ondo nola ditu, baina antzematen da hor krisi bat egon badagoela, ezta? Inor gutxi daki bere zergak nora dijoa zen, ze bozkatzen duen hori aipatu duzun bezala, Mileiren bozka hori auskalo ze impulsotatik ere datorren, askotan programari buruz ezer gutxi jakinda, gorrotoz bozka ematen duelako edo norbaitik sinetxaratzi digulako, norbait etxai dugula, ezta? Ez dakite, pixka bat oso giro berezia dago emozionalki zentzu horretan.
Bai, eta zuk esaten dezuna pedagogia egin beharra eta oso epe luzerako kontu bat da, ez? Osea, esate duzu bai, politika zikloak dira eta horrela, baina orain urgentzia baten aurrean gaude eta horri erantzuten dio pixka bat estatu frantsesean proposatzen den ezkerreko aliantza hori, ez? Gauza da direlako garrantzitsuak eta hoietan seguruna ez gera denetan ados egongo eta beste batzuk dira urgenteak eta orain urgentea da Macronek deitu duen hauteskunde horietan ultraeskuinari erantzun bateratu bat ematea. Eta ez dugu ahaztu behar, guk Hego Euskal Herriak erakutsi duen argazkia badala Europan uarte moduko bat, eskubiari olatu horri sartzen utzi ez dion dike bat bezala dela, baina iparraldean olatuak harrapatu egin duela, kostaldetik barrukalderaino, Maule beti komunista izan da, olatuak harrapatu du eskubiko indarra horrek harrapatu du, eta guk ere irakurketa egin behar dugu, nazio mailan eta irakurketa egin behar dugu, zatik batzutan gauza kondo ateratzen zaizkigunean, lorea botatzen hona gera, baina ez dugu ahaztu behar, iparraldean hori gertatu egin dela, eta eztabaidagarria izango da, baina Euskal Herria baik erabaki duela, estatu mailako ezkerreko fronte horretan, momentu honetan, egon inbardala. Edo nola ere, Europako ganberari buruz ari gara, etxera gerturatzen hasi aurretik, ganbera hori zer demontre den baten batek badaki? Esan nahi dut, ez zer egiten da bertan? Ze gero ez 27ek erabaki dute ez dakizer, bakizer, jendeak baute daki ganbera hori zertarako den, zein dagoen, ze egia esan oso ondia da, ez? Esaten dute funtzionario publiko pila badagoela eta ondo bizi direla, ez? Horiek pentsionak dauzkate, ez? Nik uste dut hori horrela dela, ez? Gu jakin badakigu, Europar estatu batzuek osatu zutela merkatuak batzeko sistema bat, Europar komunitatea ditu zeitzaiona batzen joan zaizkiona herrialde batzuek eta beste batzuek batu nahi dutenak beste batzuek kanpoan gelditu arren, Brexitarekin edo, baina nola funtzionatzen duen eta ez dakigu. Eta ez dakigu guk bozkatu dugun alderdi horrek ze taldetan parte hartzen duen parlamentuan, zate parlamentuan ez dira joaten parlamentaria bere kabuz, daude makro talde batzuetan bilduta, bakoitza jarrera ezberdina edaramate, eta esango nuke kalera atera eta EAJ-ko bozkatzaile bati, SOE-ko bozkatzaile bati, SOE-ko igual behar bada gehiago, zatik parlamentuan talde handiago batean dago, edo EH Bilduko bozkatzaile batek, ez dakiela parlamentuan ze taldetan dagoen eta ze jarrera hartu duten zuzenean dagokigun hainbat gaietan. Hori ez dugu ezagutzen. Eta gero dagoela izugarrizko distantzia, botoa emailearen bototik, von der Leyenera, ez? Esan, gobernua ere ez du aukeratzen. Normalean bozkatzen dugunean inguru hauetan, identifikatzen zorperi bat, lehendakaria izango dena, izan Eusko Jaurlaritzakoa, Nafarroakoa, baita Espainiakoa edo Frantziako ere. Normalki PNV-koa izaten da, ez? Horrein arte bai. Baina Europako erakundeek badukate alako zilegitasun defizit bat, ze lehenengo gobernua ez aukeratzen, bozkatuko duzu, pero gehiengo batzuk ongo dira, baina gero negoziatu behar dute egin artean ere, eta ze horretan sortzen dira olako bufoiak, ez? Albize bezalako bufoiak, ez? Direnak oso kezkagarriak, batez ere nigo geratzen nahi, zoin dela 10 urte, Europako hauteskundek balio izan zuten Podemos agertzeko, ez? Eta izugarrizko agerpena izan zen, Espainian esan edet, 1.200.000 botuztet izan zidula, 5 eurodiputatu, ze lan atzetik, ze protesta eta ze haserrealdi zegoena horren atzetik, albize bezalako konspiranoiko bufoi batek, azkenan olako egoeretan sortzen dira bufoiak, 8.000 boto eta 3 ordezkari, ez? Orduan, ikuste horrek sortzen dira lan eri kezka, ez? Ze erreztasunekin batzuk pizten duten metxa eta lortzen duten tiroia. Eta lortzen duten, eta baduten tiroia, eta zuk esan bezala, Irueixerleko, eta aurrera jarraituz. Baina, Europaz hasi gara hitz egiten, Europa, deno gara Europa, suposatzen da, nahiz batzutan alde egin nahi izan, baina guzti hau gertatzen da bitartean, badago, esperantza apur bat, esperantza txiki bat, eta hori hoxe Europako parlamentuaren aurrean ikusitakoa, belatxe hau beti.
Una matina, abertzalean jaio nintzen, ez da? Baina Europatik hitz egiten hasi eta iparraldera etorri behar, Euskal Herrira etorri behar. Izan ere, esan dugu, bai, hauteskundeak bai, izan genitun, bozkak, gora, bera, irakurketa, baina iparraldeko egoera ere, ekine, beltza, beltz fosforitoa. Akaso batek aitzakia izango du, iparraldera gutxiago joateko edo, naroa? Bai, izango da, txiste txarra dira, beraz ez dugu txiste hori botako, ze egoera iskaxa da. Txista berari aipatzeko esaten nion eta ez, hain txarra zen, lasai, nik hartuko dute ardura hau, goazen Baionara, kezkatuta herritarrak kalera atera ziren, Argentinan bezala, Milei atera eta lehenengo ezakit errefleju bat egon badago, eta akaso sare sozialetako harinkeri horietatik haratago jende batek bintzat kalera ateratzeko auto egin zuen. Ez gaude dituta akaso alakoak ikustera etxean bertan, ezta? Baionako karrikak dira horiek, Lapurdiko hiriburua ez dugu ahaztuko, baten batek akaso ezakilako, Euskal Herria antifaxista entzuten zaie bertan dijoazen manifestaria, ikusten duzue lehen erreakzio bat, eta ondoren herriko etxe atarian kezka, eta lehen imintzioak frente bat osatzeko, Frente Nazionalari fronte bat, frente egiteko, bai, nazten ari naiz, zer diote Ipar Euskal Herriko ordezkariek. Emaitza izan den atzo, egia da ezin dugula erran ere ez sorpresa bat zenik, orokorrean, zeren olako emaitza bat itxoiten zen eta mareruski. Hala ere, Ipar Euskal Herriko emaitzak oso kezkagarriak dira, eta beraz, beharrezkoa da, atzo egiten genuen bezala, baina mobilizatzea eta fasismoa borrokatzea. Beharrezkoa da ere Ipar Euskal Herritik segitzea, alternatibak sortzen gure herritik, Euskal Herria egiteko ere herri antifasista bat, eta erraiteko ez dugula ala utziko. Egia da dena ez dela irabazten ere ez bozkatuz, baina antolatzeko beharra dagoela eta ez dugula amorremanen. Ez dugula amore emanen, ez da, esaten zuen, baina egia da, hauteskunde emaitzak ikustean igande gauan, ez zala errexea izan, bai, koiunturala da, ulertu behar da, testuinguru politiko baten barruan dago, nekea lehen osan ditugun hainbat faktore, ez da, baina emaitzak maiganean ikusten duzunean, Baigorri, Itxasu, izena-bizenak dituzten herriak, gure herri diran izena-bizenak, mina tripan, ez da, eta bihotzean, miren. Bai, eta pixka bat dena lotzen ikusten duzu, zer gertatzen denez. Batetik ikusten da, behar bada manifestazio horretan dauden batzuek ez ziala bozkatzera joan, ez zutelako euren gogoko aukera bat, bozka horietan, eta behar bada ez zuten parte hartu, eta horrek eraman zuen ultraeskubia gailentzea, baina gainera, urteak daramazkite Ipar Euskal Herria esaten Euskal Herria ez dagoela salgai eta jabetu behar dugu zenbateraino jende aberatsak betetzen ari den herri horiek, ez? Zenbateraino ari diren gailentzen aberatsak herriaren aurrean. Gero haserrea, horrelako kontuak lehen ere esan dut, badaude, ez da berdina Europako hauteskundeak non uste dut egondala zigor bozka bat, eta Macronek reakzionatu du, ez dakigu aterako zaigon Jon Pedro Sánchezi bezala, reakzionatu zuen berehala beste hauteskunde batzuk deitzera, ez direlako parekoak. Orduan, nik pentsatu nahi dut,
estatu frantseseko herritarrak eta batez ere euskal herritarrak beste modu batera hausnartu eta bozkatuko dutela ekainaren 30ean, eta bigarren bueltan, batzuetan hegoaldetik ez gara jabetzen nola funtzionatzen duen sistema frantsesak, bi bueltatan bozkatzen dute, 30ean bozkatuko dute lehendabizi dauden aukera guztien artean, eta gero bozka gehien dutenen aukeren artean. Bai, San Fermin egunean bozkatu beharko dute aukera gehiena dutenen artean, eta horrek bata izango da Frente Nazionala, Le Pen izango da batean, baina bestean izango da beste aukera bat, eta askotan gertatu da herritar guztiak, kolore ezberdinetako herritar guztiak egitea jokoan dagoen beste aukera horren alde, oztopatzeko Fronte Nazionala boterera iristea, eta espero dut oraingoan ere horrelako zerbait gertatuko dela. Frantzian, estatu frantzesan gertatzen ariana, ez da, eskuinaren izugarrizko liskarrak beraien artean, batez, zuk kendu ingo zaitugu kargutikan, alderdia bertan, zuk honekin akordioak egin, zuk honekin ez, benetan dituzte olako letxeak iskanbilak euren artean, edo oso ongi orkestatu dago hori ere, beti pensatzen duzu, ez da makropolitika hortan, Jon? Nik Frantziak kasuan sinisten dut, benetan liskarroiak benetako direla, badukate alako tradizio bat iraultzarako, ez ezagun. Oso interesantea aipatzen zenuena nola eragiten duen hauteskunde sistema kasu honetan, ez? Eta Europakoetan nabarmendu dela Frantziako eskuin muturra. Ez da fenomeno berria Euskal Herrian, 2014an uste 13.000 boto bat zeuzkan, hurrengoan 17.000, orain ia bikoiztu egin ditu, ia. Orduan, hor bazegoen magma bat, orain nabarmendu dena, baina ia normalean hau bera ez dela posible beste hauteskunde batzuetan, ikusten dezunean departamentukoetan eta zeintz pasatzen den bigarren itzulira, Frantziako eskuin muturra normalean ez dago mapa horietan, ez? Baina, soziologikoki hor dago, eta egia da, hemen nobedada segurazki da, ez dela bakarrik Lapurdi kostalde turistiko aberazkume horretan, baizik eta baita landagunetan ere, eta hor jaztakitzen dena azalpena. Hor, gainera, eskuina han, eskuina hemen, eskuina mai azpian, eskuina toki guztietan. Neri, egia esan egun hauetan gauza bat ez zetorkian burura. Akaso, lehenagotik ere nahiko eskuindarra den toki batean bizi garela ahaztu ote dute zenbaitek eta orain bat batean, ora, eta hau, baina akaso egon bat zegoen, ez da? Gauza da, bozketan hain argi geratzeak bat baina gaia hori alako inpaktuare eragin ziezaiokela, edo ez dugu gaztuko Frantzia errepublika bat dela sikiera, eskuindarra, baina tira, oraindik ere hemen frankismoaren arrastoekin gabiltza, ez da? Oso eskuin ezaugarri propioak dituen eskuinak ditugu batean zein bestean horrere ezberdintasunak antzematen dira, ez? Zalantzarik gabe egoera ezberdina da, ez dezaguna aztu ala eta guztiz ere, errepublika izatea ez dela ezerren garantia, errepublika zoragarriak daudela, Estatu Batuak errepublika da, Israel errepublika da, Frantzia errepublika da, eta errepublika osatu bezain laizter Sara herri osoa deportatu zuen, euskera galtzorira eraman du, Frantziar Errepublika dotore horrek, ez da ezerren garantia, nahiz eta nik espero dudan Euskal Herri independientea errepublika bat izango dela eta ez monarkia bat, baina hori beste kontua da. Egoerak ezberdinak dira, baina egia da gure gizartea ere orain lortu dugun arren dike moduko bat izatea Europako argazki horretan uharte bat bezala gelditzea, gure artean ere eskubiak agintzea dela ohikoena izan du ditugula agintean, UPN izan dugula agintean eta daukagula agintean PNV eta gure gizartean ere gehiengoak boto konservadorea ematen duela, ezin dugu ahaztu, baina gauza bada boto konservadorea eta beste bada kareta kendu duen eskubia. Eta hori fasismoa da, letra larrienekin, eta hori geratzea urgentziazkoa da. Akaso alderatuz ere kareta horiek eta egia da errealitate da, bai Ipar Euskal Herrian eskuinak daukaen indarra, iparraldeaz ari gara, akaso ere ze inpaktu hori edo esan daiteke gaueko emaitzaietan, igande gaueko emaitzaietan, ikusita inkesta guztiak zioten arabera zeintzuk izan ziren, Hego Euskal Herrian zeintzuk izango ziren lehen indarrak, eta gero nola irauli zen
ez dakit hor ahots batzuk esango dute naita, beste batzuk ez naita, hor sartu gabe. Akaso hori izan zen zaplazteko haundi xamarra ere ikustea, hemen bazegoela aldaketa bat ego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian eskuin buelta hori, akaso alderatuz esan ze realitate desberdinak izan daiteke ere, Jon? Bai, nik uste badagoela egon izan dela disonantzia bat, segurazki botoaren eta, ekinak esaten zuen ez, segurazki badaude gizarte nahiko eskuindarren artean. Egia da, eskuinak eta eskuinak daudela ez, baina orain hasi dela pixkat, lehen aipatzen nuen tabu bat erortzen dut da, politikoki zuzena eta ez zuzena zer denez, eta orain lehenesten dela, politikoki ez zuzenak diren eskuin bufoi horiek bozkatzen ez, hemen gutxi asko alderdiek nik uste bideratu dituztela, iritzi publikoa bideratu da alderdi batzuen bitartez, baina iritzi batzuk, iritzi xenofobo eta bar batzuk, badaude gizartean, ez? Badaude iparraldean, orain kareta batzuk kendu direnak, eta badaude hegoaldean, eta ikusiko dugu, goiko atetik sartuko zaizkigun hegoaldera, formula politiko berri horiek, segurazki, Hego Euskal Herrian erantzungo diote Espainiako pentsamoldeari sortutako proposamen politikoak, ze albizek ezakiten meno 50.000 boto ezango lortu zituen, Voxek ere baduzka ez, baina halako presentzia publikoa plazan alderdiak modu irekian xenofoba direnak, goitik sartu zaizkigu. Gainera, aipatzen duzunari horretatik, xenofobia izan daiteke, zure egitarauaren ardatzetako bat, baina makrokartzelak aldarrikatzen ibiltzea, giza eskubideen urraketak espreski, ezta? Esan dezakezu, migrazioa izan daitekela kalterako zerbait, pobretzeko arrazoi bat, baina makrokartzelak eta familia osoak sartzeko makrokartzelena eta bozkak izatea bizilagun bat izan dezakezula hori bozkatu duena, alegia, zuri hori desio dizun jendea egon badagoela, akaso kasu honetan ere inkontzientzia izan da, ala bozkatu dutenek hori bozkatu dute? Segurazki ez zuzenean bizilaguna kartzelera eramateko, baina bai, politika batzuen banalitatetik ikustenik horatzen naiz, ze izugarrizko atentzioa eman zidan, eta gainera gero, nire naiftasuna ere erakutsi zidan, ez? Kataluniako erreferendumaren 2017ko urriaren batekoaren ondoren, handik astebetera egon zen manifestazio unionista bat. Izan zen lehenengo manifestazio unionista handia, ez? Eta hor, oiuetako bat zan Puigdemona prision. Eta esaten, jende hau dago realitatetik guztiz kanpo, esan gauza bada, ez gustoko izatea, baina halako aldarrikapen sozial, realitateak nik nire lekuan jarri ninduen, ikusten da, baina bai, jendeak bozkatzen du hori, eskatzen du hori, orduan pixkat kezkagarria ditu zait. Ondokoa deshumanizatzea, eta hori gertatzen den momentuan, edo zer gauz, ez? Karta zuria, ez dakit nik bildur, ez dakit eragiten du alako dardara, zirrara arraro bat eragiten du. Bai, pixka bat, hasieran hasi dugunarekin alderatu daiteke, ez? Mileiekin gertatu dena, beak esan du, ez? Ultraeskuinak jartzen ditun bufoi hoiek, ez? Osea, beldurra ematen du, baina zein hautatu duzue. Esaten zuten, hau aldatzeko gai den bakarra. Eta orduan horregatik esaten nuen badagoela zigor bozka importante bat, ez? Osea, sakabola fiesta izena ere zigor mezua da, ez? Ez du esan aurrera goaz, biba Espainia, ez dakizan jarri zezaken, ez? Osea, esan du, bukatzen zaizue txolloa, eta mezu horrekin jende askok bat egiten du izenakin bakarrik ere, ez? Orduan, gero, ez dakitzen bateraino jendea jabetzen dan, bozkatzen duen horrek atzean zer daukan. Letra txikia irakurri duen, ez? Bakarrikan irakurtzen du, 9 eurokin ematizkizugu ez dakitzen bat giga. Eta, nik hori nahi dut. Eta gero esate dizute, ezin dezu konpainia utzi, zure bilobak jarraitu beharko du konpainia honekin, eta ez dakitzen, eskez nun irakurri. Letra txikia irakurtzea komeni. Sakabola fiesta akaso batzurentzat, baina beraientzat hasi berri. Besterik ez dela, 5 milioi euro jasoko dituztelako, 3 eserleku hoiengatik hain zuzen ere. Badakizu eta komentario bezala, adibide txiki bat bezala, nik pentsatu nahi etzala orokorra izan, baina nire hauteslekuan joan itzenean, emakume bat zegoen nire aurrean, eta bere semearekin zijoan da esan zuen, se acabó la fiesta, hau dia los animalistas, no?
Eta esan hon, ai Dios, osea, pentsatzen zuen sakabola fiesta bukatu zen zezenketak. Ondorioz, akaso baten batek horrela bozkatu edo akaso baten batek Mileiri bezala bozkatu bezain Leixter damutu. Batek daki, baina bueno, guk hemen baditugu oraindik gauzak eztabaidatzeko ikusiko dugu, eskuina sartuta daukagu, denetarik egon badago, eta bitartean, udazken arte, bai, esan dugu, Pradales, esan du Ekinek, Anduezari ez bazaiola flekiloa moitzen akaso aldaketaren bat, ez dugu uste, Pradales izango da lehendakaria, baina udazken arte, ez dakit. Badakizue zer behar du Euskadik? Lehendakari bat. Hoixe, edo, gauza asko ze gehiago, akaso ez da? Investidura, miren, zer? Bueno, investidura protokolo kontu bat da eta asko luzatu dute, baina hauteskundeak deitu baino lehen, genekien bazegoela EAJ eta PSen artean horrelako akordio bat eta hurrengo lehendakaria EAJkoa izango zela, ez bazan izugarrizko sorpresa bat ematen, eta horixe izango da. Bai izango dana, investidura saioa bera, pentsatu nahi dut, bi hautagaien arteko eztabaida sakon baterako aukera eta bueno, gu jabetu gaitezen zer dagon datorren legealdian jokoan eta ze aukera landuko diren. Baina herritar gisa eskatu nahi dut lehen bailen heltzeko urgenteak diren gaiei eta orduan oraintxe bertan ari gera Osakidetza esaten ari da udako planteamendua, lehen arretako udako planteamendua zein izango den, onartezina da, beraz horri heldu diezaiotela lehen bailen, eman diezaiotela herritarrei osasun eskubidea bermatu diezaiotela eta egin ditzatela gauzak lehen bailen zaratik. Oso ondo dago, eurek negoziatu behar dute, ze kartera eraman, nik broma egin nuen hauteskundeen aurretik espero nuela Andueza ez egotea niri interesatzen zitzaizkidan karterekin, eta beak entzun eta uko egin dio kartera hartzeari, eskerronez, zeneko, eta orain jarri gaitezen gauza serioetara, jarri dezagun Osakidetza martxan, berreskuratu ditzagun gutxieneko eskubideak, eta lehen pensionista bat eduki dugu elkarrizketan, heldu dizaiogun olako gaie eta eman dizaiogun erantzuna, erakutsi dezagun berriz ere Euskal Herriak. Europa gainditu digun olatu horretaz haratago, heltzen diola behar dugun gutxieneko ongizateari. Horre interesgarria litzake akaso ganberan Europakoa izan, kasu honetan, ganberain bat ditugu, beste bat hemen, ganbera ugari ditugu, praktikara eramateko, alegia, ganbera horretan, posizio bat ala beste izan dezakezu, baina zer da minimo bat, gutxieneko bat. Ez, Osakidetza ondo dago, konforme, orduan egingo dugu lagin bezala erabili, eta akaso esperimentazioak berak empirikoki, objetiboki erabakiak hartzera ere bagara matza. Alegia, politikak ezin du izan hain manipulatua. Izan behar du gauza objetiboen gainean hartutako erabaki bat, izango da posizio bat ala beste, baina ez desitxuratu sikera errealitatea, ze badirudi, badirela batzuk beti protestan dabiltzanak, Osakidetza gaizki dago, Reala gaizki dijoa, dentista oso garestia da, esan gabe akaso Osakidetzan egon behar duela, ondartza zikina dago, ez dakit. Gauza ez da kexan egotearen posizioa, edo hori bintzate egoztea bizik, eta objetiboki badago gure herrian nola dagoen dioen txosten bat guztia barne sartuta, ez dakit. Zebestela, irudipena daukat, gero eta bizi prekarizatuagoak ditugula, eta ez daukagula tarterik ere gauzei arretaz behiratzeko, ez da? Orduan, akaso ganberak ere zerbitzu hori eskaini beharko luke erraztu ze momentutan gauden eta horren arabera ere posizio argiki eduki, ez dakit. Filosofiko jarri naiz. Ez, baina segurazki hori da hainbeste aipatzen den gobernantza eredu baten ondorio, ez? Hortarako behar da kultura politikoaren aldaketa bat, edo behintzat gobernatzeko kulturaren aldaketa bat, eta gauzak egitea modu askoz konpartituago batean, eta ez, bueno... Nola ingo zenuke zu, Jon? Nik ez dakat arrastorik, horregatik ez nago... Investidura bat, eta hortxe duzu, ez? Herria, hor. Lehenengo eta behin, eta uste egin barko nukela gogo eta pixkat. Eta aste honetan deigarriena egin zaidana da nola Euskal Herri Jeltzaleak ez duen 24 ordu hartu pentsatzeko zergatik jendeak bidali duen pentsatzeko txokora. Ze botoen erdia galdu ditu Europan, dator ziklo elektoral oso batean porrot handiak jasotzetik,
eta iruditzen zaitu ostegunekoa dela, barkatu Clemente doktrina aipatzea, baina patadón para adelante. Osea, ikusiko dugu gero Pradalesek zer egiten duen, baina zer, jendeak ez dezan hitz egin honetaz, mesedez, aurre akordio bat 24 ordutan iragarri, gaueko 9:00, kazetariontzat oso favore handia egin zigun, eskerrik asko. Ez dakit, aterabide bat, ez dakit, momentu batean pentsatu beharko duena, nora di joan. Teorian, urte bukaera aldera, tokatzen zaio, kuadroak aldatzea, beta zuzendaritza aldatzea, eta kongresu bat egitea alderdiaren norabidez hitz egiteko. Kontua da, horrelako egoera batean, nora mugitu daiteke Eusko Alderdi Jeltzalea, ez? Frantziako ezkerra ikusi dugu, dinamika galtzaile batean baldin badaude, berdu, tablero politikoa astindu behar dugu. EAJak nora astindu dezake tablero politikoa, ez? Ez diot atera bide hondirik ikusten. Nola astindu dezake edo astindu nahi ote duen, ez? Hori izan daiteke beste galdera, baina zuk esan duzun bezala, azken hauteskunde guztietan ikusten ari gara berakada handia, Bilduren gorakada handia. Hori ere, akaso ez da herria ari zaiela esaten biei aldaketa bat nahiko genuke Euskal Herri mailan, politika desberdin bat, gobernantza eredu desberdin bat, akaso? Diskurso mailan hori egina dago, PNV aspaldiari da esaten gobernantza eredu berri batera doala, gauzak beste modu batera egin daitezkela eta egin nahi dituztela, eta horrela, oain 3 urte dituzte, hori egitan dela erakusteko. Hori aspaldi sartu dute euren diskursoan, berdintasuna ongizatea diskursoan sartuta dituzte. Eta orain urte gogorra izan da elektoralki, PNV-rentzat eta kaletar guztiantzat, herritar guztiantzat izan da ziklo politiko elektoral gogorra, baina noain 3 urte dituzte erakusteko benetan diskursoan txertatu dituzten horiek gauzatzeko gai diren edo ez, eta hori ikusiko da. Eta berak esan duen bezala, EAJak oso abila izan da berriz ere zalapartatik galeraren, galtzailearen irudi hori kendu eta beste fokoa beste zerbetetan jartzeko, eta gobernu akordio berria hori izatea guztion ahotan dagon gaia, baina itxaso atutxak oso argi esan du. Gauzak aldatu egin behar ditugu, uste dut izan dela ausartena, EAJaren barruan, behar bada postulatzeko asmoa duelako eta lidergoa erakutsi nahi duelako, itxaso atutxa bada alderdiko pertsona bat eta behar bada izan daiteke, ez? Naiz eta emakumea izan eta hori oraindik lastre bat dan langintza horretan, behar bada izan daiteke hurrengo EAJko lidera. Hori esan da, hitz bakarra datorkit, burura. Kitxo. Eta kitxo! Kitxo! Yeah. The people, they won't leave. What is threatening about divesting and want a piece? The problem isn't the protests, it's what they're protesting. It goes against what our country is funding. Block the barricade until Palestine is free. Block the barricade until Palestine is free. When I was 7, I learned a lesson from Cuban Eazy-E. What was it again? Oh yeah, fuck the police. Actors and badges protecting property in a system that was designed by white supremacy. But the people are in the streets. You could pay off Meta, you can't pay off me. Palestina berriz ere mintzagai hau ez dalako amaitzen, baina oraingoan notizia bomba. Txiste txarra. Jaurlaritza terrorista bihurtu da, ekine? Ez. Bueno, akaso irlandesa. UNRWA. Bukatu dugu txiste txarren zerarekin, Palestinaz ari garelako gainera besteak beste, baina utzi guzuelako dosi txiki hauek ematen. Bai, Palestinako errefuxiatuei zerbitzu gutxieneko bat emateko Nazio Batuen erakundeak badu, erakunde hau, sigla berezi hauek dituena, hain ezagun egin zaiguna zoritxarrez, baita Israelek ere terrorista joduelako hortizetorren super txiste txarra hau. Bueno, kontua da, Jaurlaritzak halako hitzarmen bat egin duela, eta zertarako palestinarrak munduan barreiatuta bizi dira, duela markada batzutatik, 60. markada, hori ere harakatu dezakezu eta jabetu ez dela Gazako movida
oraingoa bakarrik, naiz eta orain oso odoltsu eta streaming bidez zoritxarrez jarraitzen dugun. Palestinako errefuxiatuek, belaunaldi desberdinek, sahararrek bezala, euren bizia aurrera atera dute, oztopo askorekin errefuxiatu betirako zarelako besteak beste, eta hori guztia eskoletara ekartzea da asmoa eta erronka. Ez dago gaizki, ze akaso halako datu festetan beharrezko izaten da ere ezagutza, eta historikoki palestinarrek bizi dutena, baina bizi izan dutena ere eskoletara helduko da, eta interesgarri iruditu zaigu. Ez dakit, halako notizi proiektibo bat edo erdi positibo bat ekartzearen, ze bestela ez dakit zer egin behar dugun, ez dakit atunontziak hartu eta ara joan behar dugun zuzenean, ze eskeztait besterik okurritzen, baina bombakatu egingo gintuzkete, orduan ez dakit berriz hasierako puntuan, ez dakit nola ikusten duzen, nik beltza, baina kaso honetan sikiera puntu positibotxo bat. Itzi gabe, zaila dalako, ez da erantzuna jartzea, astero hitz egiten dugu Palestinaz, eta astero gero eta beltzago, ikusten dugunean zulotikan ezin dela gehiago murgildu, barrurago sartu, oraindik eta zulo beltzagoa ikusten dugu, astez aste. Bueno, badira pauso batzuk, ez dakit pauso horiek azkenian esaten duguna, ez da pausuz pausu, akaso bidea handi bat egingo ote dugun miren. Bai, azkenean iuntasunean tarteka hori ez, pospolio bat pizten da, eta hor argi txiki bat egiten da, baina ez dezaguna ahaztu hori oraindik ere Euskal Herriko enpresa batzuek Israelekin negozioa egiten dutela, bai armagintza izan, bai trengintza izan, hori dela daukagun errealitatea, oraindik ere Euskal Herrian neurri batean estatu genozida horrekin kolaboratzen duela, naiz eta Eusko Jaurlaritzak edo bestelako erakunde batzuk tarteka egite dituzten horrelako keinuak, unibertsitateak egin zuen bestela edo, eta keinu horiek ere eskertzekoak dira, bere balioa eman egin behar zaien, ahaztu gabe, bestea, ez, ahaztu gabe, gure esango dut, gure sistema produktiboaren zati bat kolaboratzen ari dela Israel egiten ari den sarraskiarekin. Ikusi genuen beste Bilbon Guggenheimeko irudiz zoragarria, Gernika kantolatua zoragarria. Akaso batzutan sentsazio ematen du Euskal Herrian mila gauza ditugu, egunerokoan sartzen garenean ahaztu egiten dugula Palestina, ikusten ditugunean horrelakoak joan esaten duzu, bueno, bai, jarraitzen dugu, ez da, ize pixka bat edo ez dakit, bai, gizartearekin, edo mundu mailako gizartearekin, ez da bakarrik hemen, alako elkartasun zea, baina, bueno, bentsat, ikusten duzu norbere zilborra zarago, badagoela hemendik kanpo kezkatzeko eta mobilizatzeko grina, ez, edo bentsat, bueno, kezka hori. Bai, beste borrokan, in situ gertatzen den borrokan, harri dago indar korrelazioa zentzu diren, dago jokoan kontzientzien borroka hori, eta nik uste hor Palestina aurretik dijoala teorian, baina bai falta dela, aipatzen zen nuna miren, segurazki beste kontzientzia batzuei ulertaraztea zergatik tren bat saltzeak Jerusalemi suposatzen duen betikotzea politika batzuk, ez? Eta nola zuritzea edo bueno, bintzat erlatibizatzea, ez? Eta nik uste urrengo pausoak, urrengo estazioak hori izan barko dute. Urrengo estazioa hoxe izango da, bitartean Palestinaz jarraituko dugu, astez aste zulotikan saiatuko gara ateratzen, eta ea behingoz genozidio honi norbaitek amaiera ematen oten dion. Gu bintzat raponekin ja kutxun hartu dugu eta bintzat haize pixkat hartu. Every mosque, pushing everyone in the Rafah and dropping bombs. The blood is on your hands, Biden, we can see it all. And fuck no, I'm not voting for you in the fall. Undecided, you can't twist the truth, the people out here united. Never be defeated when freedom's on the horizon. Yet the music industry's quiet, complicit in their platform of silence. What happened to the artist? What you gotta say? If I was on a label, you could drop me today. I'll be fine with it cause the heart fed my page. I want a ceasefire, fuck a response from Drake. What you willing to risk? What you willing to give? What if you were in Gaza? What if those were your kids? If the West was pretending that you didn't exist, you want the world to stand up and the students finally did. Let's get it.
Eta hemen ari ginen, jardunean, esaten jada ikasi dugula ingles amerikar hori itziten, gezurra da. Baina... Eta Biden ez du, behar bezala aipatu ez da, Jona esaten genuen, bere ingelesa kaso zail xamarra zegoela, baina gero eta zailago zegoela ez, bera ulertzea. Ikusi duzu gainera azken irudiak, beti Biden joan egiten da. Hor, bere mundu marabilloso hortan joan egiten da, eta denak berarekin batera joaten dira, ez ezerrez esateatik, eta oraingoan Meloni izan da. Melonik hartu dut, hain du. Handatu Meloni, ojo. Erkidu alako ekimena hartzeko eta onbideratzeko, ez aurreko baten grazioso izan zen nola Macron eta... Bai, ari behi da, beste aldera behi da. Nagusi jaunaren nola esak zuzenduko diazu zer egin behar. Hori ere irakurketa politiko bat izan daiteke, ez da? Nola Melonik bideratu duen bide zuzenera. Bueno, en fin, utziko dugu. Bide zuzena, seguro emango diguna, Ekil doktoreak. Egunen batean, esperantoaren ordez, euskara izango da nazioartean hizkuntzari garrantzitsuena. Pentsa, Euskal Forua John Adamsek, Rousseauk eta Simon Monfortek goraipatu zituzten. A ber, 1889an Espainiako erreinak foruak berresteko dekretua inposatu zuen. Handik 2 urtera Nafarroako lege hitzartua. Bi lege hauek gure foruak eduki sustu zituzten, eta honekin Euskal Lurraldeen burujabetasuna amaitu zen. Nola liteke gaur egun, oraindik horrela egotea. Ongi etorriak gure atal serio honetara. Esango duzu zertan dabiltza hauek? Aktualitatea ulertzeko foruak ere ulertu behar ditugulako. Karlistadak historia klaseetan gainetik aipatzen ziren gauza ulerkaitz horiek, kasualitatez frankismora inoiz iristen uzten ez zuten karlisten kapitulu horiek. Tira, barakatu, zuen egunerokoan eragin zuzena izaten segitzen duen auzia da. Ez dugu aztuko, foru lurraldetan bizi garela, ez gara luzatuko, baina argi oso gai garrantzitsua delako, baita Nafarroan ere, tira, eta Ipar Euskal Herrian ere, foruak ere nahi ditugu, ez de Montre, foru federalen, federazio bat, bueno, ez dakit. Erakusketa oso interesgarri bat duzuela, non eta Ormaiztegin, akaso asko ez duzue jakingo non dagoen, baina Zumalakarregiren, tira, territorioan, Sorterrian, territorioan, baina bere museo ere bertan dago. Naizen ezkero batera dezakezu argazki bat, Zumalakarregi jartzen duen toki ederre batean, eta bertan erakusketa benetan interesgarria, hasta honetan gainera ikusiko duzu, albistea ere baduzu berrian, sartu, arakatu eta animatu ezkero jo bertaraino. Karlistadei buruzko satira gehiago, YouTubeen ere baduzue, lagin txiki bat ekarri dizugu, baina badira gehiago. Bide horretan esango duzue, nola harilkatuko duzue, Zumalakarregitik Jago Barrasatera. Bai horixe. Sei urte zoragarri izan dira. Eta bai, azenolako despedideak egiten segitzen duten Jagoba badirudi baduala, baina ez da oraindik joango. Badakizu zergatik, sorpresa, badakizu zerbait, ez, bertxotan Euskararen lehendakari noski baietz, eta nolako agurra. Antxoengo frontoian, bertso saioa duzue, datorren astean ez galdu, sarrera duzue, eta Jago Barrasate gai jartzaile edo alako zerbait, frontoian ez diozue lehendakari hartzen, ez dakit, alako planta badu, ezta?
Erantzun, galdera trampa da. Bueno, lehendakari bezala ez dut ikusten, zati nik konbentzituta nago Euskal Herri Independenteak emakumezko bat izango duela lehendakari, beraz ez du betetzen niretzako ezinbesteko den baldintza. Kolpe dela ezaztu, aizkoraka da, bai, sei diren mesedez? Baina bai uste dut badala lider bat, erakutsi du, bere plazan, bere futbol zelaietan erakutsi du, eta jakin izan du Nafarrak euskara maitatzen, erakartzen, eta nik hori beti estimatuko diodan kontu bat, da, benetan. Jon, galdera trampari erantzuteko asmori baduzu? Segurazki, miren, kesanakorekin jarraituz, hain zuzen horregatik dago orain Osasunatik kanpo, Arrasataren figurak sortu duelako, alako, baita ere eskuin Nafarraren bueltan, bueno, ez dakit, aserre edo, bai, alergia puntu bat, ez? Eta uste denak ez duela oso eroso berarekin. Ondo baderitzozu, akaso, bi lehendakari izan ditzakagu, Itziarrituño eta Iago Arrasate eta nasketa bat. Tira, Iagoa gehiago, mesedez. Joan beharraren tristurari, egon izanaren postasuna baizik. Handiak zarete. Altxor bat daukagu, eta zaindu dezagun. Zaindu dezagun. Eskerrik asko. Eta hau ikusten arreta handiz, ikusten ari ginen bitarte horretan, miren zein da proposamena? Nik esan dut, Euskal Herri independente izatean, errepublika bat izango garela, beraz, beharko dugu estatu buru bat eta lehendakari bat. Beraz, bat izan daiteke emakumezkoa lehendakaria eta lehen ministroa izan daiteke Iago Arrasate. Horreraino amore emateko prest nago. Bide horretan, badakigu nor ez den izango, baina immunitatea lortu duenez, denon zoritxarrerako, oraindik ere gehiagorako izango dugu. Bueno, aste honetan ezakite ikusi duzuen, kongresuan iesi atera dela sasi kazetari bat, hasiera baten atxilotzea agindua, gero non zegoen jakin nahi ote zuen soilik epaileak, soilik, non ote dabilen hau. Tira, kongresuko kazetariak ere atera dute agiria. Kazetaritza egin behar dela erakunde publikoen aretoetan gutxienik, beste tokietan ere bai, eta politikariek ezin dutela kazetari paperean bertako giroa aztoratzen. Ibili, ez naiz luzatuko, badakizue, ez da bukatu festa ez, zorionez, eta tira, oraindik ere ordu askorako parranda politikoan daukagu aurrean. Porque aquí no somos tiranos, aquí respetamos la ley y la democracia y aplicando el Código Penal más vale que te escondas en un maletero porque te vamos a meter en prisión. Eta txalo batzuk, zer gehiagotan dabiltza arriskutsu hauek? Por eso es tan importante Aztoir, por eso es tan importante que una de las personas que estéis aquí luchando contra una marea informativa, mafiosa y extorsionadora que dice y que normaliza cuestiones tan graves como el asesinato. Ikusten duzu makrokartzelak, familia osoak sartzeko, baina gero argi, heriotza gauza garrantzitsua delako, batez ere emakumeen haurdunaldiaren etetearen eskubidarekin zer ikusia duenean. Ikusi duzu, jarri zaizkidala, ez dakit, erreflejoa izan da, ezta? Babesteko, izan daiteke, edota baten batzuk horrela jartzen direlako, emakumeak haurdunaldia eteteko, edota osasun zerbitzua jasotzeko klinika pribatuetara joan behar izaten dugunez, bertan atarian jazarpena dau, hau ez da errezatzea. Norberak egin dezake nahi duena, elizak sobera ditugu gainera, ikusi. Alaxe, kontuak eta komeriak guztan duzu hemen hasi eta berriz ere memukatzen duela, beraz, eskuin muturraz eta eskuinazarianenean ontaz ari gara baita ere eta ez dugu aztuko. Egunotan akaso, bapatean gizonezkoak ere oso unkituta agertu dira. Eskuina datorrela, emakumeok ondotxo dakigu. Egunero, bizi dugulako besteak beste. Eta bukatze aldera, etxeko politika, tokikoa, txiste txarrak ere ikusi ditugu, ikusten duzue, Antxon Telleriare animatu dela festara, tira, txoen pixka bat, gogoko ditugun bi kareta, denboraldi bukaeran gaude, eske oso kareta honak dira, alako, zera, sensazio retro bat ematen digulako. Eta kitxo!
Anjon Telleriak ere txiste txar bat utzi digu sare sozialetan, irakurre dezakezuen bezalaxe, eta beste zenbaiten kexua ere bai, EHZ eta San Ferminak. Aizue, burura etorri zait. Ipar Euskal Herriko bozkagunak egun hauetan kazetariren bat edo beste, Erremundegi kazetariak kexu mezu ere publikatu zuelako, herri honetan ezin da bizi, udako bi itzordutxo horiek ere ezizkigut errespetatuko, baina galdera trampa egingo dizuet. Aizue, San Ferminetan, hauteskundak izan ezkero, parte hartzea igo egingo litzateke ala jetxi. Nun hauteslekuetan? Parte hartze asko daude, ez, jetxi, ez? Iruinen nabarmen eta bestelako herri askotan behar bada ere bai. Ziur? Ziur zaudete? Ez badute bintzai peinak deialdi berezia egiten eta esaten badute guazen, mutiko alaiak denak bozkatzera eta horrelako zerbait ez badute egiten, txaranga bat jarri eta dena joaten dira, Atzetik, hautesku maila bera baldima da ere, iruinarrak musikantz baldima dute handoaz. Nik irudipena daukat, bakardadeari aurre egiteko badela, askorentzat bozka emateko egun hori, etxetik ateratzekoa, eta festagiroan eta komunitatean egonda nik uste dut jende gehiagok parte hartzeko aukera ere egon daitekela. Gero beste gauza bada, ze boto paper hartu, ze horatan irits zaitezke, baina divertigarri ere izan daiteke eta beste motatako parte hartze bat. Eta bukatzeko, aipatu duzue, hauteskunde egunetan, emakumeak ere aipatu ditugu gaur, pentsiodunak, empatia eta anekdota txiki bat kontatuko dizuet. Behin joan nintzen bozkatzera, ez dizuet esango zer bozkatu nuen, baina gauza deigarri bat gertatu zitzaidan. Bertaratzean, emakume batekin topo egin nuen sarreran, adin bat zuen bakarri zijoan, eta etzekin oso ondo botopaperak baino sobre kolore ezberdinak ere egon bat zeudela. Udal eta foru hauteskundeak ziren, eta lagundu egin nion, azaldu nion zertzen bat, zertzen bestea. Eta bukaeran, eta esan honetan hemen dituzu botopaperak eta esan zidan, aizu, badakizu zer? Zuk hartuko duzun botopaper berbera hartuko duela. Hori da, erresilientzia, hori da empatia, eta hori da elkartasuna, eta elkarrekin eta komunitatean bizitzea, eta zaintzea bukatu da, haze txapa sartu dizudana, ez da? Berriz ere eskatuko diet, nire karetaren aurretik, eta kitxo famatu hau, tira, zenbat gauzaren aurrean, eta kitxo esan behar dugulako mundu eta garai hauetan. Eta kitxo! Kitxo! Bueno, hauxe, agur ez. Agur, gure azken aurreko saioa darako, oraindik bestat geratzen zaigulako, aurtengo kursoan da zoragarri itxingo duzuelako. Sorpresatxoak, datorren astean izango dituzio sorpresatxoak. Ez ditut aurreratuko naiz da komunikabideen baten edo bestean irakurriko zenuten. Bueno, en fin, sorpresa beti sorpresa, amaitzera goaz, hemen ikusi ditugu Hernaniko konparsak, agur, Hernaniko San Juanak, segitan datoz. Hoi esan egin behar nun sentitzen dut. Eta agurtzeko garaia iritsi zaigu. Bueno, agurtzeko hendekan ikusiko zaituztegu, ojo. Baina, miren, Jon, plazerra zuekin hemen izatea, eta badakizue, hauxe etxea, sektan sartu zeaten, sektatik ezin da atera. Hori ere, kostiente zarete, ez da? Bai, plazerra da beti, plaza libre batean hitz egin ahal izatea. Hori. Jonek berdina. Oso ondo pasa dugu. Zer gehiago, programa honetara, saio honetara etorri eta gainera ondo pasa. Dena ematen dizuegu. Ekene, zer gehiago, ezin da zer gehiago eskatu. Plazerra, ziu. Eta zuei ere, bukatzeko, badakizu, Latxamaren azkena, gogoa entzuteko kainero dira, Latxamarekin agurtuko gara, eta esandakoa, datorren astean, oraindik hemen. Ongi izan, agur! Daukate txokoa barku txiki honetan iesi gora eta bera gauero erbestera torpedo urdinak saiesten zenbat jainko gurega iraltzak itxan beharko du beste behin Guadalupe
Nafarroako